Astelenon guztioi, Zutunik lelopean 3. kongresua egin du EH Bilduk Iruñeko Baluarte jauregian. Koalizio abertzaleak mahai politikoa berritu du, Arnaldo Otegi berriro idazkari nagusi izendatu du eta aurrera begirako txosten politiko onartu du. Malkoai esker, orain itsasoa gara, viento de libertad, askatasuna izea, aurrera Euskal Herria, gora Euskal Herria askatuta, gora Euskal Herria Bildu, aurrera! Guk ezkerratik eta burujabetzaren aldeko apustu eta mugimendu bezala, uste dut bakearen bandera hori altxatu behar dugula, ez bakarrik gu, baizik eta munduan zehar. Gerra beraiena da, herriena ez da gerra, herriek bakea behar eta nahi dute. EH Bairi proposamena egiten diogu elkarrekin, beti ere indar bakoitzaren identitatea gordez, bide horretaz gogoeta partekatua abiarazteko, bi indarren barne prozedurak kontuan hartuz eta uztartuz. Euskal Herria Bilduk, Espainiako Senaturako zein Kongresurako eta Europako Parlamenturako hauteskundeetara nazio zerrenda bateratuak osatzea lehenetsiko du. Adostasun zabaleko gutxieneko programa amankomun bat oinarri. Gobernua osatzeko aukera duen erakundeetan, tokian tokiko baldintzak eta erakunde bakoitzaren izaera kontuan hartuta, EH Bildu bazterketa dinamikak gaindituko dituen elkarlaneko gobernuak egituratzen saiatuko da. Herri parte hartzea bideratuz eta beste indarrekin ardura eremuak konpartituz. Migrazio prozesuan dauden pertsonak gero eta gehiago dira. Askorek dute Euskal Herria azken helmugatzat edota igarobidetzat. Bide horretan, ezker independentistatik diote bidaide garela hemen bizi eta lan egiten dugun guztiok. Testuinguru horretan gogo eta ezberdinak ari dira mahaigaineratzen. Immigrazioaren gaia inoiz baino presenteago dago. Sortuk hilaren 22an egingo du hurrengo plaza utxando, hain justu jatorri eta kultur aniztasuna gai nagusitzat hartu. Irun eta Hendaia arteko Santiago zubia igarotze ardatz bat bilakatu da Europakoak ez ziren herrialdetako milaka herritarrentzat. Gogoratu behar dugu gutxienez 9 pertsona hil direla migrazio prozesuan Bidasoako muga zeharkatzean. Eta eragileen arabera horrek migrazio politika arrazista eta hiltzaile europearren zorigaiztoko kalteak egiaztatzen ditu ez bakarrik Mediterraneoan, baita gurean ere Euskal Herrian. Azkenengo urteetan asko itzin da migrazio prozesuen aurrean ze garrantzitsua den Euskal Herria herria izatearena, eta hortik lanketa eta ekarpen handiak egin dira, baina badugu beste realitate bat, eta da Euskal Herrian badugula inposatutako muga bat, Bidasoan, eta muga horrek azkenengo urteetan ekarri ditula edo izan dela heriotz iturri mingarria eta iraunkorra Euskal Herritik beste munduko beste toki batzuetara igarotzen ari diren hainbat eta hainbat herritarrentzat. Beraz, badira pertsona asko Euskal Herrira datozenak bere bizitza proiektua egitera, baina badira ere Euskal Herria zeharkatzen dutenak Europako edo munduko beste herrialde batzuetara igarotzeko, eta zentzorretan guk planteatzen duguna da Euskal Herria ere igarobide segurua izan behar duela, eta igarobide segurua izateko nahikoa baldintza eta kondizio izan behar dituela. Horren aurrean segertatzen da, gaur egun dauden politikek, gaur egun dauden legeek, agerikoa da mugak ixtearen aldeko politika horrek, herritar horiek heriotzera kondenatzen dituela. Eta horren aurrean aldarrikatzen duguna da lege horiek aldatu beharra, benetan pasebide seguruak izan daitezen eta pertsona horien eskubide guztiak bermatuak izan daitezen lege, benetan hori bermatuko duten legeak martxan jartzea, eta hori dagoen bitartean igual mahaigaineratu nahiko genuke ere eta pixka balonean jartzea Bidasoaren bi aldeetara
herritar askok, eragile batzuk eta herritar askok egiten ari diren lana, justu instituzioak eta lege horiek egiten ez duten hori, bolondreski eta ekarpen pertsonal eta kolektiboen bitartez ari direla pertsona horiek laguntzen. Eta ez hori bakarrik ikusi dugu orain dela gutxi ez, epaiketa burutzear zelako egite hori eta elkartasun hori kastigatua dela eta erreprimitua dela. Eta hemendik ere dei bat elkartasuna lantzen jarraitzera, guretzako elkartasuna ez da delitua eta zentzurretan bat egin eta zoriondu mugaren bi aldeetan edo bidasoaren bi aldeetan lanean ari diren kide guzti horiek ez. Migrazio prozesuan azken helmugatzat askorek dute Euskal Herria. Bide horretan ezker independentistatik diote bidaide garela hemen bizi eta lan egiten dugun guztiok, geure amets hizkuntza eta kultura. Euskal Herrian lan egiten duen edo bizi den oro Euskal Herritarra dela. Hain justu izen berarekin liburuxka bat argitaratu dute jatorri eta kulturaniztasunaren inguruko gogoeta hasiera batekin. Orain dela 2 urte, abiatutako hausnarketa eta eztabaida prozesu kolektibo bat izaten ari dela bidaide, sorturen azkenengo kongresuan jatorri eta kulturaniztasunaren inguruan ezker abertzaleak hausnarketa sakon bat egin beharra mahaigaineratu genuen eta pixkat etzeko lan hori jarri genion gure buruari eta hortik abiatuta orain dela 2 urte lantalde nazional baten abia puntutik hasi ginen gai honen gainean hausnarketa eta pentsamendu kolektiboa ehuntzen. 2 urte hauetan poliki joan gara osatzen, hausnarketa hau, azkenengo 2 urtetako plaza hutsetan gaia landu da, iaz tailer nazional bat ere egin genuen gaiaren inguruan, karpen kolektibo, individual ezberdinak jaso dira, marko hoietan zein egunerokoan egin diren harreman ezberdinetan, eta pixkat 2 urteetako prozesu horren ondorioa izan da nolabait liburuzka formatu formalago batera eraman dugun hausnarketa hau, ezker abertzalearen eta ezkerreko independentismoarentzat eztabaidarako eta gaiaren inguruan murgiltzeko lehen oinarria izan nahi duena, irekia dena oraindik, abia puntuan dagoena eta helburua duena ezker abertzalea jatorri eta kultura aniztasunaren gaiari nola begiratzen dion, nondik begiratzen dion eta ze ekarpen ideologiko eta politikotik egin nahi dugun aurrera begirako bidea pixkat elkarrekin pentsatzearena. Beraz da, oinarri ideologiko edo estrategikoa berritzeko saiakera bat, marko politiko bat adosteko, elkarrekin adosteko ariketa kolektibo bat, abia puntuan dena eta eztabaidagai eta ekarpenetarako, iritzietarako, irakia dagoena. Bidaiden egiten dugu hausnarketa bat batetik planteatzen duguna da ezker abertzalearentzat ez dela guztiz gai berria eta bidaiden egiten dugu horrelako errepaso bat aurreko hamarkadetan ere, aurreko mendetik horraino goaz, baina aurreko hamarkadetan nagusiki egondako migrazio fenomenoen aurrean eta Euskal Herrira etorritako Euskal Herritik kanpoko herritarren etorrera horrek 50garren, 60garren, 70garren urterrenean egondako migrazio flusio horren aurrean ezker abertzaleak jada eztabaida batzuk eman zituen eta garaian autu estrategiko bat hartu zuen, guretzako ondorenean hamarkada guzti hauetan oinarria izan duena, aldatu ez den oinarri bat, eta bada Euskal Herritarra dela, Euskal Herrian lan eta bizi den oro, eta ez hori bakarrik, garaian ezker abertzaleak egindako hausnarketan, zegoen elementu bat eta zan gure askatasunaren alde borrokan gauden herri bat gara, zapaldutako herri bat gara, eta beraz ona etortzen diren herritarrak ere nola egiten ditugu, gainera langileak gehienak, nola egiten ditugu ere
gure realitatearen parte, gure borrokaren parte, eta zentzorretan bidaide ere borroka horretan, ez? Eta garai horietan, margarren hamarkadan ezker abertzaleak hori guztia teorizatu zuen, eta Pueblo Trabajador Basko edo Euskal Herri langilearen elementua ere gure borrokaren erdigunean jarri zuen, eta hortik egin zion aurre, ez? Pixkat immigrazioaren edo migrazioaren fenomenoari. Bidaide honetan eta hausnarketa berri honetan niretzako lehenengo elementua eta oinarrian dagoena da garaian egindako autu estrategiko horretan berresten garela. Definizioz mantentzen dugu eta horretan sinisten dugu irmoki Euskal Herritarra dela, Euskal Herrian bizi eta lan egiten du oro. Eta hori da abia puntua fenomeno honi aurre egiteko. Beste kontua da, azkenengo bi hamarkadetan, esango genuke gehiago, migrazio fenomenoak aldatu egin dela. Badituela beste ezaugarri batzuk, eta beraz, hortik ere begiratu behar diogula. Aztertu behar dugula fenomeno berri honek dituen ezaugarriak, duen inpaktua Euskal Herrian, eta bereziki begiratu behar diogu, garaian gure aurrekoek egin zuten bezala, Euskal Herriaren begiradatik eta askapen borrokaren ikuspegitik bidaide izan daitezen eta denok bidaide izan gaitezen gure borroka horretan. Beraz, posizio horretatik egin dugu, esaten dudan bezala oinarri ideologikoa argia, badagolako ere guretzako importantea den elementua, zuk aipatu duzun, azken garaietan migrazioaren gaia oro har akaparatze ditu telebista minutu asko edo oro har prentza minutu asko, ultraeskuina eta eskuina badu estrategia bat eta baditu interes batzuk gai hau foko mediatikoan kokatzeko oso marko fasista eta rasista baten ikuspegitik, eta guretzako ere importantea da hasieratik Euskal Herritik, eta guk ezker abertzaletik egiten dugu, baina Euskal Herritik beste marko baten elikatzean indarra egitea, ez? Eta ez elikatzea migrazioaren gaia arazo balitz bezala, ez lotzea bestelako gaiekin, baizik eta lotzea aukera den ikuspegi batetik, aukera da, badatoz, hemen daude gure herritarrak dira, gure lagunak dira, gure bizilagunak dira, eta beraz elkarrekin egin behar dugu bidea, eta horrek aukera asko irekitzen dizkio herri honi, aukera asko irekitzen dizkio askapen prozesuaren ikuspegitik, baina oro har ere bizikidetza eta eguneroko bizitzaren ikuspegitik, ez? Beraz, hortik pixka bat. Garai desberdinetako migrazio mugimenduek eragin sakona izan dute Euskal Herrian. Horren isla dira gaindegiak landutako datuak. 2018an Euskal Herri osoko populazioaren 28,5% Euskal Herritik kanpo jaioa zen, bai Frantziar edo Espainiar estatuetan, bai estatu horietatik kanpo. 2006tik honako bilakaerak erakusten du etorkinen kopuruak gora egin duela Euskal Herrian. Gainera, immigrazio berriak badu aurrekoekiko bereizgarri nagusi bat. Geografikoki urrunagokoa da eta ez du oro har Espainiako eta Frantziako herritartasunik. Horregatik sortuk lehentasunezkotza ditu herritartasunaren eta paperen gaiak. Migrazio fenomeno berri honek badauka esan dut urrunagotik, esan dut, ez? Jatorri eta kultur anitzagoa, baina badakar elementu zentral bat, eta da Euskal Herrira iristen direnean ez dituztela paperik, beraz ez daukatela herritartasunik, eta hori bada aldaketa handi bat, eta ezberdintasun handi bat aurretik ezagutu ditugun edo Ipar Euskal Herrian ezagutzen ari garen migrazio fenomenoarekin. Eta bada elementu zentral bat azken finean edozein lagun eta edozein herritar Euskal Herrira datorrenean lehenik eta behin bere bizitza eta bere bizi proiektua eraiki behar du. Eta paperi gabe eta herritartasun eskubideri gabe oso egoera ekonomiko zailean, prekarioan, langabezia altuekin, lan prekarioenetan, ezetxe bizitza eskubiderako zailtasun handiekin, badago hor elementu bat arrasten duena eta da bizi proiektua garatu ahal izateko oinarrizko baldintzak ere ez zaizkia aitortzen.
Eta legeek, gaur egun, estatu mailan, Espainiar estatuan nagusiki dauden legeek, ez dute baimentzen lagun horiek benetan bere bizi proiektua askatasunez eta eskubide berdintasunean garatu ahal izatea. Beraz, egia da, hausnarketa guk egin dugun, hausnarketa guzti horretan, begirada ezberdinak jarri ditugu, edo begirada ezberdinetatik begiratu eta aztertu eta eztabaidatu dugu gaia, baina hori bada kontutan hartu behar dugun elementu zentraletako bat, edo zein hausnarketa egiterakoan, eta seguruenik migrazio berri honen ezaugarri nagusienetako bat, ez. Testuinguru honetan otsailaren 22an plaza hutsa sorturen urteko hitzordu nagusienetako bat egingo da. Jatorri eta kulturaniztasuna gai nagusitzat hartuta. Herrigintzan ari diren ezker independentismoko 100 kiderentzako plaza irekia da. Euskal Herriak herrigintzaren begiradatik bultzada emateko eta arlo ezberdinetan aurrera eramaten ari diren borroken inguruan hausnartzeko espazioa da. Aurreko urteetan plaza hutzan gai estrategikoen inguruan hausnarketa propioak egin ditugu, eta egia da aurtengo plaza hutzak badu berritasun puntu bat. Iruditzen zitzaigun, azkenengo urteetan gogoeta estrategiko ezberdinak eta gai ezberdinen inguruan ibili gara egiten ezker abertzalean, egin genuen orain dela urte batzuk euskera eta euskalgintzaren inguruan arnaz berritzen izeneko hausnarketa, egin genuen hezkuntzan inguruan arian izeneko hausnarketa, egin dugu orain bidaide jatorri eta kulturaniztasunaren gaiari lotuta, eta nolabait ikusten genuen zen guretzako Euskal Herriaren eraikuntzan zentralak diren gai nagusienetan jada gogoeta estrategikoa, eta oinarri ideologikoak berritu egin ditugula. Eta beraz, salto txiki bat eman behar genuela aurtengo plaza hutzan, gehiago ikusteko gaur egun Euskal Herriak dituen erronka kolosalen aurrean, eta erronka kolosalak ditugu herri gisa, batzuk gure herria gainditzen dutenak eta mundu mailako erronkak direnak, klima larrialdiari aurre egitea, krisi ekonomikoen testu inguruan eta bar, hor ere jatorri eta kulturaniztasuna bada erronka handi bat, eta beraz, hausnarketa gehiago izan da, plaza hutzatik nola eta herrigintzatik nola egin ekarpena askapen prozesu horri eta gaur egun bizi dugun fase politiko berriari, eta zentzu horretan planteatu dugu gai nagusi bat, jatorri eta kulturaniztasunak, eta horrek gure prozesu politikoan duen gure prozesu politikotik nola begiratzen diegun, eta beraz jatorri eta kulturaniztasuna izango da erdigunean kokatzen dugun gaia, eta begirada ezberdinetatik begiratuko diogu gaiari. Kasu honetan jatorri eta kulturaniztasuna herri erronka konpartitu da, herri erronka konpartitu bat, ertz asko dituena eta ertz asko gurutzatzen dituena, eta hori justo da egin nahi dugun ariketa. Ertz ezberdin horietatik, euskeratik, hezkuntzatik, aisialditik, arrazismotik, ikuspegi ekonomikotik, hau da, ertz ezberdinetatik fenomeno honen irakurketa konpartitzea bakoitzak esparru horretatik. Hortik eraiki behar dugulako elkarrekin Euskal Herri bat, kulturen arteko elkarrekintza, elkar eraikitze batetik, baina argi izan da herri zapaldu eta hizkuntza zapaldua garen heinean, guretzako kultura artekotasun horrek izan behar du ere euskera ardatz, eta horrek badakigu erronka handia suposatzen duela ikuspegi ezberdinetatik, eta horri egingo diogu begirada bat, ez? Euskal Herrian baditugu baldintza batzuk posible egiten dutenak gure ustez, badugu zen komunitarioa, baditugu balio aurrerakoi bat, balio sendotuak auzolanean, eta beraz baditugu baldintza batzuk arrasakeria eta deriba reakzionari horri aurre egiteko, baina horretan ere sakondu behar dugu, eztabaidatu behar dugu, eta izango dugu aukera ere plaza hutzan. Andoaingo Bastero kulturgunean egingo da plaza hutsa hilaren 22an. Hainbat solasaldi antolatu dituzte jatorri eta kulturaniztasunari ertz ezberdinetatik heltzeko.
Zaldibar Argitu herri plataformak Alberto Sololuze eta Joakin Beltran gogoratu ditu igande honetan Zaldibarko zabortegia erori eta 5 urtera. Denbora horrek ez du balio izan ordea Euskal Herriko hondamendi ekologiko handienetako baten erantzukizunak argitzeko. Langileak osasuna etorkizuna. Otsailaren 9an Zaldibarko hondamenditik 5. urtemuga bete denean 100 lagun bildu dira Eitza auzoan Alberto eta Joakin oroitu eta informazio ofizialaren falta salatzeko. Hildakoei lor eskaintza egin eta erantzukizun politiko eta penalak eskatu ditu beste behin ere Zaldibar Argitu herri plataformak. Hain zuzen ere, oraindik zabalik dago ingurumen delitua ikertzen ari den prozesua. Joan den otsailaren 6an 5 urte bete ziren Zaldibarko zabortegian bildu zela. 2,8 milioi tona hondakin biltzen zituen zabortegi toxikoa autopistara bildu eta Alberto Sololuze eta Joakin Beltran langileak azpian hartuta hil zituen. Langileak, osasuna, erantzukizuna. Joakin Beltran eta Alberto Sololuze. Eitzako eta inguruetako auzokideak. Ingurumena, arduradun pribatu eta politikoak. Exigitzen dugu ardura penal eta politikoak argitzea ja. Eta Eusko Jaurlaritzari herritarroi informazio gaurkotua ematea zabortegiaren inguruko guztiaz. Bi langile desagerrarazi, autopista moztu, sutea piztu, irregulartasunak agerian utzi eta inguruetan hodei gaixotzaileak zabaldu zituzten besteren artean. Zehazki 800.000 metro kubiko hondakin erori ziren Magaletik bera. Hau da, 320 igerileku olimpikoren baliokidea. 6 hilabeteren ostean aurkitu zituzten Sololuzeren gorpuzkiak eta 2021ko maiatzean eten zituzten Beltranen gorpua aurkitzeko lanak. Hondamendia gertatu eta lehen egunetan informazio falta nabarmena izan bazen ere, aste gutxiren buruan argitaratutako dokumentuek agerian utzi zuten Jaurlaritzak bazekiela zabortegiaren araudia ez zela betetzen, baina hala ere inoiz ez zuen zigorrik ezarri. Hondamendia gertatu baino lehen 23 irregulartasun hauteman ziren guztira. 2021 urtean jarri zuen Durangoko instrukzio bat zenbakiko epaitegiak ikerketa martxan eta irekita jarraitzen du. 13 pertsona ikertzen ari dira, horien artean Berter Recycling enpresako jabea Jose Ignacio Barinaga, gerentea Maria Arrate Bilbao eta ingeniari burua Juan Elosegi Etxeberria. Baita Eusko Jaurlaritzaren administrazio taldeko 2 teknikari, Lurtek aholkularitza enpresako 2 geologo eta Geiser enpresako 5 teknikari ere. Berter Recycling enpresako jabeek 6 hilabeteko espetxe zigorra eta ahozko epaiketa saihestu zituzten kalte ordainen inguruko akordio baten bidez. Hondamendiaren ondoren, enpresak ez zuen inguruaren egonkortze kostuak ez da langileen bilketa gastuak ordaindu. Eusko Jaurlaritzari dagokionez erantzukizunik ezartzea leporatu dio herri ekimenak eta adierazi dute hondamendia gertatu zen momentuan boterea eta erabakitzeko gaitasuna zuten pertsonak esena politikotik desagertu direla. Hemen gertatu zena, arduragabekeria eta dirugozearen ondorio zuzena izan zela ez dugu ahaztuko. Eta gogora ekartzen jarraituko dugu, behar den guztietan. Berriz gerta ez dadin. Tapa batean dena irauli, ta ahaztu gintuzten dira, eta ordutiko arkabean, 5 urte pasatu dira. Ataungo Lizarrusti parketxeak berriro ireki ditu ateak erakusketa berritu batekin. Hala, zentroko hormek informazio berritu ematen dute inguruko biodibertsitateari eta geologiari buruz, baita haren historiari eta ondareari buruz ere. Ikusi. Lizarrusti Aralarko Parke Naturaleko harrira eta interpretazio zentroa da. Pagadi baso zinguratuta eta Lare urtegitik gertu. 622 metrotara Ataunen dago Gipuzkoak Nafarroarekin muga eginez. 19. mende hasieran eraikitako eraikina da.
Aduana kobratzen zen bertan, baina 1998tik Aralar Parke Naturaleko parketxea da. Urtebete itxita izan ostean ateak ireki ditu berriro bere kultur paisaien edertasunari eta aberastasunari buruzko ikuspegi zabala ematen duen erakusketa berritu batekin. 94ean Parke Natural izendatzen da Aralar eta hau irikitzen da aterpetxe bezala, gero aurrerago ere 2004ean okerrez bali manago egokitzapenak egiten dira eta gaurkoan berriro ere ateak zabaltzen ditu hainbat eta hainbat egokitzapen egin ostean. Zentroko hormek informazio berritu ematen dute inguruko biodibertsitateari eta geologiari buruz, baitaren historiari eta ondareari buruz ere. Lizarrusti berritu eta bizi batekin egin dugu topo. Aurrerantzean aurkitu ahal izango diren irudiek eta testuek besteak beste duela 4.000 urte baino gehiagotik inguru horretan ematen diren artzaintza jarduerei buruzko informazioa ematen dute. Era berean bisitariak euskal pertsonaia mitologikoak ezagutzeko aukera izango du. Garai batean ikazkin artzain edota basolapurra asko ibiltzen ziren inguru horietan. Gaur egun 2500 lagun inguru igarotzen dira urtero Lizarrustitik. Bertako ondarea ezagutu asmoz. Gehienak ikasleak edo talde antolatuak, familiak eta mendizaleak dira. Instalazioetan eta jarduera eta erakusketa eskaintzan egindako hobetzeekin bisitarientzako espazioa irisgarriagoa eta erakargarriagoa izatea nahi dute. Hemen informazioa eta divulgazioa egiteaz aparte eta biodibertsitatearena eta ondarea, bai basoarena, naturaren ikuspegitik eta bar, hemen gozatzeko aukera emango zaie Gipuzkoarrei, Euskaldunei eta gutako bakoitzari. Horrekin batera Lizarrustiko errepidearen egoera ikusita premiazko jarduketa onartu dute lurraren egonkortzea eta zirkulazioaren normaltasuna berreskuratu asmoz. Ekonomian, Talgoren 1,9% kontrolatzen duen Trilantic funtsak datorren ostiralean jarri du epe muga bere zati horren truke eskaintzak jasotzeko. Konta iguzu gehiago, Maite. Talgo Espainiako tren fabrikatzailea hainbat erosketa eskaintzaren erdian dago, bere etorkizuna bermatzeko eta tren industrian duen posizioa indartzeko. Horren adierazle dira azkenaldian jaso dituen eskaintza desberdinak. Sidenorrek erosketa eskaintza egin zuen aurreko astean, hain zuzen 155 milioi eurokoa. Eusko Jaurlaritzaren, BBKaren eta Vital Fundazioaren babesarekin. Zehazki, 4,80 euro eskaini dituzte akzio bakoitzeko. Enpresak egiten duen bigarren erosketa eskaintza da, aurrekoan 150 milioi euro izan zen. Sidenorrek akzioen 29,9 nahi ditu, zehazki Trilantic inbertsio funtsaren esku daudenak. Beste eskaintza batzuk daude maigainean, hain zuzen, Poloniako garapen funtsa edo Jupiter Wagons indiarrarenak. Oraindik ez dituzte euren eskaintzen inguruko zehaztasun handirik eman, hala ere, Poloniarrak Talgoren 100% bereganatzeko asmoa du, eta akzio bakoitzeko kasi 5 euro eskaini ditu. Horrela, Sidenorrek egindako eskaintzaren aurretik kokatuko litzateke. Ekoizle indiarraren eskaintzak ere Sidenorrena hobetzen du. Hainbat medioetan adierazi duten moduan, 4,9 euro eskainiko zituen akzio bakoitzeko. Trilanticek bere aldetik ostiral honetan ezarri du kudeatzen duen zatiaren truke eskaintzak jasotzeko epe muga. Izan ere, 19 urte daramatza Talgon eta dituen akzioak gainetik kendu nahi ditu. Eusko Jaurlaritza Sidenorrek Talgo erostearen alde dago, ez du nahi konpainiaren erabakigunea atzerrira joaten utzi, eta hori gerta ez dadin presioa egiten ari da. Izan ere, abenduan Arabako patronalak ohartarazi zuen Talgo deslokalizatzeko arriskua zegoela. Espainiako gobernua hasieratik agertu da Sidenorren alde. Azken komunikazioen ondoren ere berretsi egin du Sidenor dela bere aukera, horrek konpainiaren espainiartasuna bermatzen duelako. Iaz Magyar Wagon Hungariako konpainia Talgo erosten saiatu zen. Zehazki 617 milioi euro eskaini zituen. Hala ere, Espainiako gobernuak estatuaren interesen izenean operazioa blokeatu zuen. Esanez, horrelako erabaki protekzionistak gaizki ikusiak direla nazioarteko merkataritza erakundeetan. Dena dela, printzipioz, otsailaren 14 espero da partaidetza saltzeari buruzko azken erabakia. Bien artean, negoziazioek aurrera jarraitzen dute, enpresarentzat eta langileentzat irtenbiderik onena aurkitzeko helburuarekin. Lan gatazkei dagokionez Trebiñu eta Araba elkarteak deituta traktorek Gasteizko, Baionako eta Tafallako kaleak hartu dituzte ostera ere, urtebeteren ostean haien egoera hobetu ez dela salatu dute.
Besterik ez gure aldetik, euskarazko informazio gehiagorako badakizue, gure atari digitala eta sare sozialak dituzue eskura. Ongi izan!